Kaixo txoriene, zen moduz? Hemen astea bat. Ongi etorri zuen, zuen sukaldaritza programa gustokuenera. Eta ingo gaur, erresta bat, zigore, aste santuan egon zan Mallorcaldian, eta ekarri osta, sobrasada bat, ez da holan souvenir moruen, lagun batzuk bialtzotzue olako postalak eta. Nik beti lekuetatik jateko ekartzen du. Juten eizen oparia familikoa da beti jatekoa, beti. Batzuk ekartzatzue horre oskaiurako eta honek... Horre esan imanak edo dira. Imanak eta. Zi horrek sobrasada ekarri dozko txorienera, berez, erabiliko, ez? Bai. Nik uste baiet. Hombre, nahi badozu, jarri pegauta oskailua, nahi badozu, Hori ere itxatziko da. Gerri bueltan errazo itxasten da, baina... Itxatziko da, da holan sobrasadia, ez tozunetzako ezagutzen da holako, da itxaskorra da. Patea antzekoa da, ez? Bai, patea antzekoa da. Ez, esteki baten patea antzekoa da, hola, krematxua geratzen da. Kozinatu horrean, mesedez. Honekin kozinauko, bakaiaua, sobrasada eta eztia. Bakaiauekin? Bai, bakide holan nahazketia dela, apur bat lan arraroa, baina tradizionala da. Ez da raroa. Esango zuzelan? Venga. Lehenengo ingo patatak xaflatan moztu, piperrak berdin eta bigun egon arte frijitxu. Gero sartakin baten sobrasada piperra hutsakin eta estiakin erregoziko, eta azkenik bakaioa berakatzakin eta eskaiakin kozinauko, bukatzeko jarriko labeko erretillo baten patatak oinarri bezala, arraina gainean, sobrasadakin margotu, eta 5 minutuz erreko 180 gradutara. Solaxe joango gara, gutxinaka. Baina hori ez, sobrasadeakin eta arrainakin, pentsauko jatzu horako nahazketia arrarua. Baina han asko erabiltzen den gauza da. Nik errezeti hau, ataren hauen, badau, YouTubeko lan apaizena, zela esaten da, kanal bat. Eta horrek apaizek eta, badauz, franziskano batzuk, badaukiela, YouTubeko hori kate bat, ez? Eta hortan itzen daue, egunero errezeta bat, egunero astero edo. Eta orduan, basaukin errezeta hau, da eurak itzen daue errezeta tradizionalak, beraz, hortik atara dut. Eta ez da gauza atolan berritzailea, baizik eta klasikoa. Gu, betxo, Mallorcan egon ganean, asko ikusten da, baina guk gehien bat adiesgarri izan zen, eta ez da errezetan bat ero ginen nuna, Menorcan egon ginen txiloe grabatzen, estaz dena Silbian egon ginen, Silbia Angladan jatetxean, slow food, 0 kilometroa, eta prestatu zizkiun errezeta guztiek, patre, zeukaten itxaski bat, gero bertako esteki bat, nazketan, eta askok zurea moduan estia beha itarten. Eta sobrasada egia da Mallorcan, beraiek komentatzen dutean, ez? Ogitxi gortu bat eta sobrasada oso osoa. Ogitxi gortua, sobrasada eta gaztarekin ere, baina marmeladarekin jaten dute, estiarekin jaten dute, gujan izan dituguan boloñesa bati, zien espagetiak, boloñesa erara, baiten dute, betiko boloñesa bat iten duzu, eta gero, bota, sobrasada pixkat. Zapori altzatzeko, emateko lako krematxu puntu bat, koipe puntu bat, eta, zoragarria. Azkenean, ematen da, zaporia daukon niretako antzerakoa txoixoena, da txoixo pate bat izango bazan moruan, igual, apur bat fuertiagoa da, ospin puntu bat badauka. Bai. Da, niri horre gustatzen gata badau, dana moruan, txoixo moruan, pikantia, eta gozua. Mundu bada. Han, azkenean, fama hartu, lehendik antza, omen zegoen zerbait sobrasadan antzekoa, baina amasaigarren mendetik izan zen, ekarri zutenean, Ameriketatik piperrautza ekarri zutenean, gaur egun ezagutzen dugun sobrasada ordundi dator, ez? Ekusi zuten, azkenean behar zana, beti esaten dugun hemen, oskaiurik ez zegoen garai hartan, behar zan, aragiak eta luze mantentzeko zerbait, eta kontuatu ziren, piperrautza erabilita, gehiago irauten zuena. Eta lehen, ingo zuten, beste espezie batzuk ero erabiliko zituzten. Eta azkenean izaten da hori, txerri urdaia, gero txerri aragia bebai erabiltzen dute, piperrautza, eta gatza, besterik ez dute erabiltzen. Hori estekian, eta bai erabiltzen da uste, aragi ondua izan behar dela. Aragia ez dela, gordina izan behar da, baina ondua. Hau da, solomo ondu bat, eta urdaia, urdaia garrantzitsua da, ze hor badukate bereien jatorrezko izendapena eta hor badaude, idatzita, eukin behar du, urdaia, 140 eta 170 artean, aragia behi hor tarte horietan, orduan parametro batzu daude, gordina da beti, eta animalian esteetan da sartzen da, ontzeko.
eta ez dute gehiegi ontzen, esan dako, geratzen da hori pixkat pate bat bezala. Bai. Holaxe geratzen da. Nik ezagutzen dut, ez dakit Mediterraneo aldekoa izango da nolako prestakuntza, ze bueno, Sicilia artean, Sicilia bai da, beste Mediterraneoko ugarte bat Italiakoa, badakior enduia. Dan, bueno, enduia Kalabrian bebai asko jaten da, eta da, bai, olako estebete bat, italiarra, eta da oso antzerakoa, da, azkenean, pate bat bezala, da, txoixua morukua da, lodixaua, baina gero, azala da oso fina eta azalak entzerakoan, hori, barrukua oso antzerakoa baina, ura da oso pikantia. Han, badago beste teori bat esaten dutela, hau omen dala ero igual Siziliatik datorren hortik hartutako zerbait. Baina, bueno, lehen azkenean, ez, merkataritza egongo zan uarteen artean eta hori, eta produktuak, elkar truke asko ingo zan, gauza batzuk ekarri batetik bestera, eta, bueno, probatu eta esan, ostra, ez, hau, erra dago, ero ez da izer, da, nola egiten duzuen, ero pixkat ikertu, eta ero, bueno, gurera, ero beraienera ekarri, ez? Hori da. Eta hori beti egin izan da, azkenean. Eta, bueno, guk italiarrei, antxoak eta, ez, oliotako olako konserbak eta, bueno, ez da kopiatu genizkien. Bueno, eurak etorri ziren, bai. Horrez gara sartuko, baina, bueno, uste du beraiena diela lehengo. Pixon arteko lana. Bai, hori, guk agian hobetu inditu. Hor, Bermion badaue museua, holan, potuena esan binauen. Konserba latana, ero? Bai, konserba latan museua da, eta, bueno, itxasuan museua, da, kontatzatzen da, apurtxo bat historia, da, marka desberdinena, sariena, da, arrainena, da, bidai horreina, eta da oso interesgarria Bermion. Bai. Bueno, kontua da, bueno, beti bezala, hemen produktu hon bat izateko garrantzitsua dela lehen gaiak onak ibiltzea, eta anari dira baita, bueno, lantzen horrela, ez, animaliak ondo esitutakoak, ondo jandakoak, eta ero baita ari dira, txerri iberiarrekin eta frogak eta egiten, eta, bueno, goimaiako produktuak ataratzen, eta nik, benetan, jentea juten danean Mallorcara, zer ekartzen dute danak? Ensaimada, nik uste dut, ensaimada, eta gaina, nun daude garestiena, nun erosten dute denak? Aeroportua. Ensaimadak irauten du denbora bat orduan, erostasuean zaudetela dana beti gogoratzen gara azkeneko momentuan, eta denak aeroportuan, gu ferrian jungara, egia esan gu etxeakekin jungarara. Ferrian bebaia egoten da hori, holan denda bat. Hankampoan da, hombre, beti dago. Banetatik, ez? Hori turistentzako eta izaten dana. Beti gaude, ni bezalako jende astu egiten dana, eta bueno, egia da, txiloekin da biltzen. Horreitako eza? Ez, astu ez, baina egiten zen. Ni normalen bidez... Hau dago, hartu ez da zu ferrixan. Ez. Hau zan, dio niri erosien nion. Patri, ni bidaiatzen dudanen normalean gehienetan lan kontuak izaten dira. Eta lanean ibiltzen zanean lanera zoaz. Eta ez daukazu denporek ezer. Bestala bidaiatzen dudanean da, bai gustatzen zai, gaina, ni egia da, herrialde guztietan joten naizena da, juten naiz, olako ikusten dute jakien, olako delikatezen antzekoak. Horietan, egin ditut nik kristoak, nire txartela bankukua dardarka azten da olako batean sartzen naizenean. Horietan, begiak golan jartzen zaizkit, eta galdetzen dira, gaina berei zer dan bertako tipikoa, ero ohikoa, eta gauza kaliako produktuak, eta saiatzen naiz beti ordanetik hartzen, txokolatea toki guztietatik hartzen dut, beti. Txokolatea ona. Baitxunik, bakituz esaten dut zieten diren bezeruei eta etortzen dinean turistak gero aldera. Zer eraman behar dute beraiek, hemendik? Ez, beti, nik behitu kontrakoan, naiz, zeike olako delikatesen dendatara da holan, baina Euskarri xa txikixa da, eta produktuak ez dauzkau, holan pila bat marka desberdin da holan. Orduan, saldu bitzu berdina, delikatesen dendan, eta joten bazare dendara, joten bazare merkatura, eta erazten bozu, harakindegi xan, ze horrek nahi dago erosik, gazta, urdai espikua, antxoak, orduan, joten bazara leku batera, hori, ez dakit, guk erosten dugun toki batera, atarako jatzu, merki haua, zure poltsikoa posik egongo da, eta ziur markak antzerakoak izango dira. Olako kasutan, Bai, olako bai. Segun zertan, bertako produktua badie baina, ez, gehien bat bai. Bai. Kontua da, bueno, ez, Euskalduna beti juten danean toki batera bidaiatzen da, etortzen danean handik laguna ero, lehengo galdera egiten diona da. Eta zen moduz jaten da. Bai. Oso, hori benetan da, klasiko handia, nik lagun bat, bai, egon naiz, Zelanda berrian. Eta zelan jaten da. Gero galdetuko diozu klima, ze animal ikusi dituzun,
giroa, hiriak, ez da, natura... Eta batzundako, hain da garrantzitsua, txarto, baldin badakiz, txarto jaten dela, igual ez dela joan gota dana. Nia goratzen az, traumatizauta nahuela, Kubara joan nintzenean, uda baten, mundu osoak ez dut zelako txarto jaten dan. Zelako politxa, baina zelako txarto jaten dan nik esan. Hain txarto jaten da, munduak osoak esaten zaren. Da gero nik pentsatu dut, joan nintzala ideia horrekin, eta nik super ondo jan nauen. Orduan, niri berdina gertatu zitzaidan Irlandakin. Beti entzuta zer, ez? Hor, itxasuan bestaldean, uarteetan gaizki jaten dala. Beti entzun du, chip and fish and chip, perkatu, sandwichak, eta ez da izer. Bakizunak asmatu zuen sandwicha? Zuk historia sandwichan ez dakizu? Ez dakit, baina, ontxe kontako ez platera, saldo. Asaltzeko, hemen gabizela, motel, geldo, ez dugu frixarik, slow food, hau bai dala slow food, orduan hemen txegabiz, patatak xaflatan mosten, piperrak be holan Juliana eran mosten, ez? Juliana luzenga baten mosten, xerratan. Eta, bueno, bauko, piper berdia, piper gorrixa, eta hau jongo gara, frijitzen gero, oinarrixan jarteko labian. Bai? Bagoi ez? Zeinek asmatu zuen sandwicha? Bau asmatu omen zuen lor sandwich, lorrero, kondero, jauntxo batek, eta ludopata izan, egun guztia jokuan, eta jokuan egoten da, astu jenzitzaion, jatera jun behar zala. Da oran gure esan zauza eskarra, ez? Bere sukaldariari otu zitzaion, hartu eta ogitartean sartzea, bezperan, ero goizian, ero sobratako haragi pusketak xerrafinetan da moztuta saltzan batekin, eta berai asko gustatu zitzaion, eta inguruan horrenbesteko arrakasta izan zuen, hortia atorrela sandwicha, eta, holako gauzetatik. Eta majarri nire izena. Hori da. Baina nik egia da, uste horrekin junitzen Irlandara, eta guztiz kontrakoa. Lehenko eta behin, ikusten dituzun zelai berde eta zoragarrietatik zehatatzen da, abeltzaintza oso aberatza daukatea, anardiak eta behiak pila badaude, eta haragia oso ona jangen duen, eta gixatuan eta tipikoa dira, bai ezagutu genuen bertako gozari irlandesa babarrunekin, olkiekin, dalako gauzekin. Eguna energiaz ondo azteko. Hortak gehiago, nahiz gehiago, ez dakit, kroasan eta botatzekoa. Baina esan gero ondo jangen nuen, eta zuk esaten duzu, herrial lehen niri ez zian, Inglaterrak esatea, ez dit erakartzen, ze beti entzun izan dut, oso gaizki jaten dela, eta zetako jugun ez toki batera gaizki jaten dela. Gastronomia bakit danontzako ez, gure ikusentzulea bentzako, ziur bebai, eta guretzako oso garrantzitsua dela. Baina, gastronomia aparte bebai, herrialde batek, beste gauza asko ditxu ez, kultura aldetik, jende aldetik, ez da, nire gustatzen jat, da hori. Kuba pila gustatzen jaten behitxu. Eta Mallorca zuri, bebai. Mallorca pigarren aldia gondan. Zagit, Mallorcako ikusentzuletik aukiko dugun edo, igual, Mallorcako bat, zagit, zestoan edo bizitzen. Egongo da hor batean bat, seguro baiet. Egongo da. Orduan, bueno, guk jarraitxuko berrezeta honekin, ez dakit ondo edo zehatza izango dan, bestela idatzi txorine abildua eitb.eusera. Eta kulpa, abadei. Fraiei, patri dago egiten, guri ez bota kulpaik, Guri ez ebez. Fraiena. Baina Euskal Herrian gastronomia kultura, gure kulturaren zati bat badala eta beira oin, bitxi izan da, kulturakin, ero gastronomiakin lotuta, korreosek atara omendu oin zigilu bat non agertzen dan pilpila, bakaiagoa pilpilean, agertzen da, kasola bat, bakaiagoa pilpilean, eta inguruan, bakaiagoa egiteko behar dituzun osagai guztiak. Da, zigilu bat atara ez, estatuan, 19 zigilu atara dituzte, gastronomia desberdina eta Euskal Herrikoa hautatu daue bakaioa pilpile da. Patrizia, zuk zer gehiago jarriko zenuke olako, zer rezeta gehiago jarriko zenituzte? Zigiluetan. Galdera zaila da, Bueno, ero erresa, pila bat dauzkagulako. Pila bat, jarriko ditxun isadanak, baina gurot esan, bat bakarrik aukeratzen baduzu. Ez. Guazen sartzera, venga, bost. Bat bi hiru sukaldaritza euskalduna? Nahi duzuna, zure gustukoak, ero zeintzuko lan esanguratzuenak. Nik marmitakoa sartuko nauen bai ala bai. Marmitakoa da niretako, onena. Gero sartuko nauen bebai intxaur saltza. Gero, sartuko nauen bakaioa bizkaitxar saltzakin. Sartuko nauen, ustakit, bezero, zure,
Zure holan bezeroak eta kanpotarrai eta Hilda. txipiroia zer ditzen zaila. Txipiroia, jaten dau, Bai, eta baina arraro ez zait, ze hori, ez zait topikoa da, nik egia zen ez zait gertatu inoiz atxerritar batekin egon, eta esan bitu, hau da, hemengo plater tipiko txipiroiak, eta esaten danez, badanei pixkat atzera egiten die, saltza beltza ikuste horrek, ez? Bai. Jenteak esaten dizu zuri zerbait, holakotan? Niri ez tozta esaten, osea, ja nik uste dut, zuk hartzen badozu olako ibilbide gastronomiko bat Bilbotik, nik uste dut, zerbait prestatuta ekartzen dabe? Prestatuta ez, baina, bueno, basauz, ausarta zara edo zer probatzeko. Ja. Orduan, ez jakea hainbeste harritzen. Nik uste dut gaur egun bai gastronomiak, pila bat bidaiatzen dagoela mundutik ziar, eta ikusi dabela olako gauzak, bai. Bueno, hasiko naz, plateran bigarren gauzakin, eta ointxe ingo sobrasadia erregosia purtsu bat. Sobrasadia bai, holan pate bezala janleike ogitxi golki batekin, edo danadalakoakin, baina, bueno, kasu honetan ingo da, desegin, bai. Eta estixakin eta piperrautzakin nahastu. Hau, David Muñozek badauka olako, bueno, errazta bat, ekartzen badugu, eske da, hori da. Bai. Zedan hori. Eta itxen da, olako tortilla frantzesa bat, gaztakin, bai. holan luzenga bat, eta gero itxen da, saltza bat, sobrasadakin, garagardoakin, eta holan jaltzetzak gainetik, eta hori da. Ekusita daukat, bai. Nik ez dut probau, baina... Tortillan dana gozua, nik uste tortillan, eta, guk hemen, Silbiak intziguna zen, nolako antzeko, eta eror, salteatu zituen txipiroia baita, lehenengo gurtu egin zuen. Ez da, uste dut, sobrasada zala, ero butifarran bat ero, baina lehenengo salteatu zuen olio berotan, gero txipiroiak xerratan moztu, bertan salteatu, eta ero, zerbitzatzeko garaian, estia gainetik bota zion. Beitu. Eta, nik ikusten nion esaten da, ze kombinazio zen asketa, arraro. Mundiala, gero arroz bat behin zigun baita, eta holako baita, txerrikia zeukan, da ero uste dut barbarinak ero jarri zizkiola gainean. Barbarinak zedi horrek. Salmonetiak. Salmonetiak. Bai. Eta, hori be, oso goxua. Oso goxua. Sobrasadia ikusi duzue, minutu baten, ero, inogulaia, desegin da, orduan, inbidaguna da, bueno, hemen estia, edo... Gozagarri bat. Bai, gozagarri bat. Jartzen motzau bai, bueno, horako nahasketa bat ingo, eta jarriko zau piperautza. Nire kasuan, gozo edo mina. Ez, koiarrik ez da gozo, gozoa. Gozoa, oso ondo. Bai, piperautz gozoa, baina, bueno, mina aukitzekotan etxian da, gustabatza batzu eolan pikante puntu hori, jarri mina. Da, oia? Hori gero da, geruzetako bat, ero gainean zein ez hau, ez da geruza da, gainetik margotzeko. Bale. Bakitzen nola ditzen dauen, ebe bai, noixian behin nolan, hau zela ditzen da, alioliakin nolako geruza bat gainetik da gero horrekin erre, ukingo duna da, horrekin. Orduan, hemen txaukau, zartagina. Eta hemen txingo, frijitxu, konfitatu ez da izango, baina frijitxu ingo, bakai haua. Ingo duna da, berakatza, eta emongotza golako saporia, eskaiakin. Eskaiak, eskaia dauketzen dozue beste belar usaintxun bat olan gustatzen jatzuena, niri eskaia asko gustatzen jat, eta ematen dotza, ez? Bakai hauai, puntutxo hori, belarrana, eta... Freskoa, baina eskaia ni gustatzen zepillo. Orduan jarriko golan osua bat. Bale. Ze bestela, aztan bagara, olako belartxo, igual, gordeko tolako adartxo bat, gero apaintzeko, baina bai. Uiene... Freskua da eskaia. Freskua da, bai, gure lehorrarekin ez zegoen berdina egingo... Txorieneko hortuan, hartu dugu, eta ontxe, hartuko, bakaioa, ze jarri bida, zigor, azala lengo, edo... Nik, baina alde bat bakarrik ingo duzu, ez? Zegero labian bukatu inbar dugu hau, ez? Hori da, bai. Nik ingo nuke azala goruz. Azala goruz. Eta ero, ero neosuna, berdin da. Kaso ingotzut. Bai, hemen... Egia da, pilpilean ero inbehar badu, normalen beti jenda azala goruz jartzen da. Azala beti, bakaia bada arregla, beti azala erakutzen behar dana. Gainek aldian doiala, beti. Eta ero, gelatina eta botateko da betik erresago botatzen du. Hala ere, beti, pilpilean eta iteko, onena, estaltzea dana, konfitatzeko. Eta eskaiana, eskaia, baratzen eukitzea, baratza daukasunok interesgarria da, ze azkenian, deitzen zaio baita, elarrero, erlebelarra, eta, Erlebelarra? Bai.
Erliek guztetan gakerako? Guztabit, eta erleak baina polinizatu bilen dute erleak, orduan interesgarria da erleak noberaren baratzen egotea, eta beste xomorro batzuei esaie gustatzen. Erleekin zerbedeko zuzukala? Hombre, bilurra ematen doztiela, alde batetik, bai. Zeba? Bilurra ez, errespetu, ez gustatzen erle hartien egotea. Bai, ikustu, txorienen hemen sartzen dienean, baina zerbait espadiezu egiten zer erleari, zu erle artean ibilian zara. Baina, esaten otzun, ze ointxe, lehenko gunean, balkoietako baten jarri dut olako jardinera hundi batzuk. Eta jardineratan jarri dut ebe, deitzen da nolako landara bat, landa borobiltxua. Gero jarri dut eskaia, holan erdixan, eta margarita pila. Bueno, barleak etorriko jatzen. Orduan, etorten bajat erliek, ikusiko zuzelako grazio zutzen. Baina, Biteli, beira, gauza hau, estia, ez dakit, esaten dute, komentatzen dute hortik, erleek egiten omen dutela. Hau ezenuke izango orduan. Bakit. Egia da erle, bueno, eta gero beste gauza bada, izaten ezkero alergin batero, badago jende bat, erle bat existatzen bat zaitu, pustutzen dienak eta ospitalea zaitun, kontu zibili gardala. Baina, bueno, erlean, nik uste dut, kendu baino, eman iten digutela erleak, egia da, gaina arazoa dagoela, etorri listorra asiatikoarekin eta erleak, honei eraso iten ziren, listorra asiatikoak gure erlei, eta hor, ostras, jendea jun behar izan da, altura gehiagora, hotze pixkate egiten duena, listorra asiatikoa horrez da juten, baina erleak behar ditugu, polinizizariako nahi eta nahi eskoa dira, eta... Bai, zuek auki nahi badozu eskaia baratzetan, eta joan deixala erliek zuen baratzetan. Zure lorontzi da ez. Nire balkoi, eskenien, nire jardinerak emateu zukaldera, orduan nik zukaldean aukitzat, lehioa zabalik da, imazkatu hor erliak. Ez jat pentsatzen oso erakargarri. Patri, erleak aixo, azkenean normala da zugana jute, horrelako lore bat ikusten dute zukaldean, eta bertara gerturatzen dira. Peloteo gutxi hau. Zer nahi duzu egitea erle gaixoak? Peloteo gutxi biturri eta platera kontakotzu zelan doian. Lehenengo, oinarrixan patata frijitua eta piperra. Ja bukatu itxugu olako osagaiak edo, saukagunak prestatuta. Hau bai holan. Aurre prestaketak. Aurre prestaketak, hori da. Bai, hori kontatu estan ez, nahi da nahiak ibilizanean jatetxe baten lanien da, sartzen zin supergoiz, da zezoi ez egiten da. Hori, prestaketak, Misen plaza, jatetxe baten garantzitsuena, misen plaza ondo prestatu izatea. Zer da misen plaza? Azkenengo momentuan kozinatzeko behar dituzun, eskura izatea, osagai guztiak, dena pres, mostuta, erregozita danalakoa, eta ero jenteak eskatu ala, bakarrik errezeta bukatzea da. Bueno, hementxe daukau. Bai? Gure bakaiaua jarriko hementxe gainetik, azala kasunetan jarrikotzau gora, zen jontxin bidugu margotu. Vale. Orduan, hementxe daukau, bakaiaua dauzkau patatak, eta daukau gure margo berezia, dala... Gorrixka. Gorrixka, bai. Dala hau sobrazadaekin eta estixaekin einako margo hau. Orduan. Bueno, nik uste dut hau, holan koiara batzukin eta ontxe... Etxura hona doka, Bai, ez? Eta berezi izango da, nahi eta nahi ez. Segure, azkenean gure sukaldaritzan, Euskal Herrian olakorik ez daukagu. Eta hori bai, juten zatenean toki batetara... Basabizen hemen, Basabizen hemen zaten, berriz bakaia bat, gaur desberdin gaur. Ni dakida mate, baina kasu iten aldi oso horri. Ni ja holakoa jartzen ditudane... Berez ni gaur hasi behar nintzen, gaurkoan patriri otu zaio niri pixka zirikatzea makaia barakin. Ez. Makaiagoa, Euskal Herrian makaiagoa gabe zer da, Pentsa, Julen Portugalera bialtzen badu akabo, emango dio zerbaitek. Ez da izan liburua dauzkate dana makaiagoan ingurua. Edo Bilbora. Ontsa gatoz, 5 minutu. 180 gradutara, hau bukatzeko, eta titau. Entzutu dozu pipi. Ez nire telefono ez da. Neria? Eslaba da! Zer din horrek? Gure makaiauak. Petxu, baitxura dauka, Bai, nox. Txon, ni gero behar du labea urrengo errezetarako, baina pista gehiago eno batera. Zen batera? Ni 230 gradutara behar du. Igo inbiko zuan. Igo, bai. Bueno, behitxu ikusten dozue itxuna dauka, Haben txoixuan edo sobrasadan, gantza dana atara da. Osasuntxu. No eski baiet. Beltza zurian igual beto? Igual txurixan bai. Eta, bueno, zerbitza haukau, ez? Ez dut esaten frai horiek errezeta hau
ea, ez da, tipikoa da nan Mallorcan erola enpresatzea, ero, ez da, esan errezetataz bakarrik hitz egiten dute. Errezetaz bakarrik hitz egiten daue. Osa, ez da bezaten, hau da tipikoa, ez dakin nungoa... Ez, baina asmatuko hau. Tramuntanan oso tipikoa da. Bai, Ezta? eta jaten dute ustailaren 28an. Hori da, zehan daukie, janari hori nazionala. Eta igoten dabe mendira, eta gero... Goian jartzen dizu, kasurik ez egin, esaten ari direnai bi hauek. Hori da asmatu lehike, fake new. Bai, hemen kontua da, hola, sinistuta esatea. Bai, ez da? Sinistuta, hau sigiluetan Mallorcan jarriko dute mendik, horre errezeta. Mallorcan ze jarriko daue horre korreoseko sigilutan? Ensaima bat. Bueno. Ez? Edo? Oso tipikoa bertakoa ensaima da, baina askoz gehiago badaukate, Edo igual, korreoseko sigiluan jarriko daue, bakaiaua, sobrasada eta eztiarekin. Bueno, hemen jarri gotzagorako adar bat. Zer. Horia... Dotore punkia da. Nola esaten diote, oie, holan, volumen emateko, erolan... Alturia. Liburuetan da esaten dute, bai, hori garrantzitsua da, altura ematea, aparrak eta jartzen dituztenean. Lago, emateko pixkat. Bueno, ba. Nahi dut, benetan, sobrasadeekin daukan, satixa, probatzea. Bai. A ber, estia etorri zaion, eta ez harritu, zelegunea aipatu gendu Patrik eta nik. Ze ona. Intxaur saltza lehen aipatu gendu Patrik, intxaur salta bakaiauakin prestatzen zen lehen garai batean, askotan. Hori xa. Eta... Nezi beroa intxaur saltzai buruz. Esan ze ona dagoen hau. Zeran deitzen zen fraia? Fraitok. Fraitok? Ez da gizan deitzen zen. Bueno, sorion din barko diot. Ero zuri, aparkatu. Patricia Viteli, benetan, hau, oso goxua da, oin barko du moldaketa bat. Bai, zerekin. Gaztasarrakin, ero zerbait hemengoa tipikoa gainean jarrita. Da ingo, bakaiaua, gaztasarra da, eztixakin. Baina zer. Hau, txitxikixekin. Hor, txistorria zabaldu da, horre txitxikixak eta. Hori da, horrekin ona geratuko zen, Bai, bitxo, sobrasadik ez daukasuenak, aukera daukazue, hartu, txistorra bat ireki, eta horrekin gainean, ero bestela, txistorra, sobratzen zaizuen txistorrekin, nik orain ingo dudan errezeta, prestatu. Adibidez. Aurreratu bezala, txistorra erabiliko du gaurkoan lehen gai bezala, eta horrekin, ze prestatuko du? Txistorrogia. Txoriogia, txorieneko ogia. Claro, a ver, azkenean asmoan zan txoriogia egitea, baina esan dute, txoriene, txorixo, ez da izer, ez. Txistorrogia ingo dugu, eta, bueno, zerbait, erresa, goxua, eta etxean animatzen zaituzten egin umeekin, guk umeekin egin izan dugu, txistorrarekin, urdai azpikoarekin, irugiarra eta gaztaerekin, bueno, nik uste dut ogia bete ditugula, bete aldan guztiarekin. Hori ez da orduan txoriogia edo txistorria da, gaztaogia, irugiarogia, txokolateogia. Hau, gaurkoa da, txistorrogia. Eta nola egingo dugu? Lehengo, aktibatuko dugu legamia urrepel pixkatekin eta azukrearekin. Jarraian, sumendi bat ingo dugu gopor batean, irinarekin, katz pixka bat erdian, eta ero legamia eta likidoa botako dugu. Lantzen hasiko gara, ore uniforme bat lortu arte. Gero, gopor bat olioarekin margotuko dugu, barruan orea sartu, plastikoarekin edo trapu batekin tapatu, eta pare bat orduz ero bere volumenena biderkatu arte han izango dugu. Atera, luzatuko dugu pixka bat, eta txistorrakin beti ondoren, labean 230 gradutara 15-20 minutu sartu, eta badao. Batzuk itzen dago ez, ondo estali, hau da, zu kanpotik ikusten zulan opil bat, eta beste batzuk urtetan da, como kirtenak, bezala. Ikusteko, erakusteko, txoixoa daukala, bai, zeta txoixoa eta oran gainetik aukitzen dago ogisa. Bai, bueno, nik etxean izan duanean ondo itxita, ala ere, beti, hauetan komeni da ondo iztea eta hori, baina beti, ez da egin nola, nik beti, dauka sentsazioa hermetiko izten duela, eta beti, jartzen dut beti dana koipearekin, non baditetik ate egiten da, eta horretik jartzen dut labeko olako papera, bestela ez da zetan jarri behar, Baina beti ataratzen dira, beti ataratzen zaio. Ogien dira,
egoten bazare. Azoketan, dolakoetan saltzen dituzte olako tipikoa. Niri gustatzen batzuk, zaukitzen duen bolatxo txikitxo batzuk, da horrek, bat osua izan bierrian, haundixa izan bierrian, izaten die bolatxo txikitxuak. Eta horrei begietzen bat zazulan, izango zen, ipurdixa, aukitzen daue dana izerdikan, izerdik horreitan. Gorritxutan, eta horre ja, hau jartzen zizulan, ja, listua sortzen hasten zara, ja, bakizu zer datorren, eta enetan zoragarria da. Bueno, azukre, koiaraka txiki bat, eta hemen, okindegiko legami lehorra. Hemen dago koiaraka txiki bat, 4 gramo gutxi gora bera. Freskoa izan ezkero, nik uste dut, 15 gramo ero beharko genituzkela, gutxi gora bera, ibili behar ditu neurrietako. Hau hartu, eta hemen, bueno, aldala, ura epela botatzen badiozue, beti dena askartuko du, fermentazioa askartuko dugu, ze orduan somorrotxoak, hemen dauden somorrotxoak biztera gustora egongo dira, eta lehena egingo duzue. Bestela, hotzakin iten bazue, pixkat gehiago tardatzen digu, eta hori, aldala beti sukaldeko toki epel batean jarritzazue. Bakitzu zigor, errezta hau berez dela Arabako gastronomiakoa. Betu da, igual, txistorrakin itxen danez, igual, bueno, Arbizukua edo Nafarro aldekoa edo izango da, ez. Bueno, berez, uste, txorixua, betikoa txorixuak inda, Betikoa txorixuak inda, bai, Arabako gastronomiakoa da, baina, bueno, aurkitzu geike, bai, beste Euskal Herritik kanpo, bai, Herri Oxaldian, Galizialdian, Asturiasen eta Kantabrian, eta hor, izen diote, ba, kolako izen... Boio preñau, hori da, aurdun dauen okila. Azkenean, kanpotik ikuste zulan borobil-borobila, eta gero barruti txorixua da. Bueno, gustu txarra, auki bida, izen hori esnatzeko, baina... Ja, ez, bako zer den pena. Beti ume bakarrak hartzen dutela, biskiak ez dira etortzen sekula. Baina batzuk, umia hundixe da, Ba, behitu, Portugalen egon ginean, gu iaz, aste santuan, Portugalenek izan ginean, eta Portugalen ere ikusi genituen. Bolo preñau. Ez, txorixoa, ez da, pando txorixo, holako izen berzi bat dauka. Hemen hizkuntzetan ez gara oso onak, baina sukaldien, apurtxo bat onago, bai? Ez pentsa, gehiagik. Bale, hemen... Zu, beto onago zara hizkuntzetan sukaldien baino edo? Ez, hizkuntzetan oso txarra eta sukaldean jateko egiten du. Ba, horregatik. Esan dut onagoa, ez dut esan ona. Bale. Hola, esan da. Gatza, olioa gutxi gora era, koieraka da bat, 15 gramo, gutxi gora botako ditu, txak. Eta oin, berez, bueno, ikusten duzu, hemen burbuila batzuk egin dira, eta burbuila hori dira, bueno, gure hemengo somorrotxoan puskerrak, azkenean fermentazio hori da, ogi batean eta, bai, hola da, a ber, gauzak argi esaldu behar dira. Ogi batean, mamian da, zulo guzti hori da, fermentazio bat, hor, altxitura bat egon dela, eta, bueno, gure somorrotxoak hor jaten dute, eta ero jaten duten ero puskerra botatzen dituzte. Eta, aixe pinporta horiek, hori ona da, Orduan hau da, ja, hemen, ja, parranda, akelarrea hasi dala. Hori da. Betxu, nik itxen nauen, olako, bueno, bat, gauza superresa, txorien egin nauen. Ja, enaz, akordatzen zein joten bez. Ostoria, holan zabaldu, txeistorra bat holan jarri, ostoriakin bueltak eman biribilki bat itxeko, hori zatitan moztu labienin, eta arrautza frikitxu bat, galepera arrautza bat jarri gainien. Orduan hori zin, bueno, horako txistorra mokadutxuak, eta honek lana dauk azkenean ogixak, ogisa itxiak, badauka bere gauza, ez? Horrek esan nahi du, umeak entreten dituta ukingo dituzuela hemen, eta ez pantalla baten aurren, segero, behitu horren inguruan itzien bartu, atara jazu gaia. Eta behitu zelako esaldia, ogia egitak badauka bere mamia. Ona, The Best of Txorienerako gordeko dugu liburu bat atara berdute hor, txorieneko esaldi eta txiste betikoak. Bueno, haumean, non, Nafarroan, oso ohikoa da, ze han badau okindegi bat, deitzen dela Domaika, eta han 1950etik familixak eitzen dau zapatutan batezbe, bueno, txoriogi pila bat. Eta batezbe saltzen daue, eguraldi hona dauenean. Zeratik? Zaitik? Jendi joetan dako mendira, eta mendi buelta inbaino pasatzen die okindegitik, erosten daue txoriogia, eta hori ja, hola, menditontorrian zeuzinen olen? Lehen hau ere, zen niri horre barrita indarra ematen da energetikoak eta ondo daude, baina mendira, holako txoriogi batekin, joatea horre motxilan, nik uste dut kalterik ez eta denok guztu ez, baina gozua izatea esa parte, emango dugu behar ditugun hidratoak eta indarrak eta
Nik jaten hauen, gaztia hau nintzenean, gaztia, txikixan nintzenean, jaten hauen, nik ikasi nauen San Biator haundin, dala, Arizmendi ikastolako, egoitza bat, arrasaten. Eta hor parien, kindegi bat, eta eguardixetan ez goixien amaiketakuan, beti itzen zauen txoripanak. Orduan, amarterdizetan aukitzen gauen nian olan, patixora joen da, hor, erosten gauen, ja, nausitxu haua ginenean, bai, 12-13 urtekin, joeten ginen bolintxora, da hor erosten ginen txoriogiak. Hori ez da txarra, ze hor, badao, zintzan, Durangon badaude pare bat olan, institutua eta horren onduan jarritxuste, gaina nik uste nahi espreski horrelako txutxeren da pare bat, eta nerabeak eta ikusten jozu jolasaldian da bateatzen dienean, horre amaiketako haiten, eta aukenan seguro olako txoriogi bat jatea hobea dala, jaten dituzten litxerkeri horiek baino. Ze gaina gero goten di gaina honek, aipatu izan dugu honek lata energetiko horiek eredari energetikonak, da horre daukana azukre guztia eta ina guztiekin, ze ez da osagaiak irakurtzea aztera, eta inan bukatzen den gauza pila bat daukate, zen ez du esatea? Ezerronik ez. Baina zuk etxien badaukotzu bi nerabe da zuek ikusentzuliok zeuru familixan aukiko zula bai, semeala bai, ilobak, biloak, nerabiak, eta hortan, zenbat energia, zeniak ordatzen az, ondo gozatzen hauela etxian, gero txoriogi bat jaten hauela amaiketakuen da, gero etxera joen da, baskaltzen hauen bebai, dotore. Zolan, esakiakin beti. Nerabia zarenean, ez dakit gozia bikoizten dan edo, baina... Txarren abako zizadan, batzu irauniten digula hori, ia hemen goaz, ia mender dira eta oraindik irauniten digu, goze eta... Nik asko jaten dut eta badakizu hemen ezagutzen dozta zuen apurtxo bat, da nik sakia badaukat, baina jeitsi da, gazten nintzenetikoa. Lehen xake mateiten zen, oin xake bakarri. Hori da. Oin xakia bakarri. Bueno, urbi hau, zuk sabiz hemen hori alantzen, ez? Bai. Eta esaten dizuena lehen, bitu, bakizu, eroin pantaietara, no? Itxoin, lehen hau esan behar lagoen gauza bat. Bota. Txoriogian inguruan. Ze badau urbi hau daukoten bat urduli zen, getxotik urbil dauen urduri zen, aio berri zagardote gixan, 2017an, inzaben, 25 metroko txoriogi bat. San Filipo fundazioarekin, ez? Zabizera, bi hiru lagunentzako, mendira juteko lako. Hori, bi hiru nerabe, ez dakit, 8 heldu. Ales, bakarrik. Ales bat, 3 nerabe, 6 heldu. Proportzioak hori dira. Hori da. Ze esan bizun pantaiena. Kontua da, hemen umeak gure nerabeak, umeak txikia batez ere izatea, hau egiten oso interesgarria da, ze gaur egon, duela aste batzutako notizia da, pediatrak Euskal Herrian hasi direla galdezkaia gurasoi eta juten direnen ume, beraien umekin pediatra gana, ea zenbat ordu pasatzen dituzten pantaiekin, etxean mugikorrak badauzkaten, polako tabletak eta... Hori begibistarako da? Begibistarako, hiperaktibidadea, jentia aspertu iten dira, behar dute beti akzioa denbora guztian, eta bestela, aspertu iten dira, eta, konturatu dira, hemendik urte batzu barru, jente euneko haundi batek betaurrekoa beharko dituela, eta arazo bat sortzen ari dala, eta batez ere, hasierako oso ume txikiei usten dietelako, ikusten da, telefono mugikorrakin, txiki-txikitatik, umea jateko, pantaila bat aurrean. Umea lasa egoteko gu kafi hartzen gaudenean, pantaila bat aurrean. Eta, zerbait da arro badau, ekik 8 urtekin mobil jaztakin nundik ebatu oraindik nola egiten dan. Hartzen du, eta amakin hitzeiteko lan jartzen du, zestakin nola heltzen dan, eta gero ekutzea eta hori ideik ez. Baina, ikuste dituzu beste batzuk, 2 urtekin, holan azten dira, gero hola moitzen desatuzu. Hombre, azkenean, aproposa da, eurendako inja da, eta azkenean oso erreza da holan itxia da, da nik uste dut, helduak hartza itxu da, eredu bezala, ez? Orduan, zuri bebai guraso moduan ikusten batzu da, holan itxen argazki bat ikusteko, holan, pasatzen dabe, nik badukate, ilobak eta etxian, eta holan itxen dabe, argazkixa danak emateko, da batzuk astiak. Gureak, bi urte txokin da, Guk etxean inberri izan du, bikoteatan jarri ginen, umeak ez, baina gu ere saiatzen gara, telefonekin alden gutxien egoteko, eta beraiekin bagaude, ez ditu telefonak geratzen dira hor, sarreran etxean, etan geratzen dira, eta espada zerbait olan garrantzitsua, telefonak esertako ez. Zelan atarako dien ere seme alabako itxauak. Horea, ikusten duzu, ore uniformea lortu dugu, hau, horrela, jarriko dugu hemen, eta honekin, eroplastikoarekin, erotrapu batekin, baina izeak ez dio eman behar,
Eta honek behar ditu, nik uste dut gaur hemen daukagun temperaturarekin, ordu terdian ero, 2 orduan altzatuko zego. Bere volumenaren doble hartu behar du honek, Orduan, horrela jarriko genuke, sartuko genuke kajoi batean hemen, eta txas, ara. Ara, zer pasatu da. Gure labea magia egiten du, gure armarioak ere bai. Baina, holan ez pentsabo etxian ingotzuela holik, etxian saltzen bozue holako gopor bat horiakin, ez jatzu ebiko istuko momentuen. Ez. Bueno, ba, oin inbar diguna hemen pixkat, desgasifikatu esaten dana, gazak enduko dugu, holan pixkat landuko dugu. Eta 3 ataletan, hemendik 3 atatzen dira gutxi gora era. Ingo dut, 3 ataletan atako dut, bakoitzetik bola bat, eta ero, lusatu ingo ditu hauek. Eta lusatu, eta bakoitzetik, hori, 4 kilo luzeantzeko batzuk ingo ditut. Bat, eta 3. Hemen, hartu. Eta gutxinaka landu. Bola, Eta hemen, oin bai. Irin pixka bat batako dugu. Eta, arrabola. Arrabola. Oso ondo. Frantziako gobernuak amore eman dau. Bai. Eta azkenean, olako banaketa talde haundiekin, supermerkatuekin eta hipermerkatuekin egin daue olako, tratu bat, eta orduan lortu daue sorta bat sortzia, presio, merkietan. Eze produktuak... Produktuak basikoak, baina supermerkatu bakoitzak eta banaketa talde haundi bakoitzak erabakitzen dau ze produktu sartu. Ez da bat orokorra denentzako. Ez da esnia dauela sorta danatan. Batek aukeratuko dugu abitxunik jarriko tirina, esnia, gurina eta patatak. Eta bestiek jarriko dugu, bestien dako oinarrixa dana. Da, hor dabiz. Eta orduan, hori adierazteko jarri dugu etiketa bat, eta etiketa horretan adierazten da inflazioan aurkako, sorta dala. Hori, notizia zen agertu, horako ikurba moduan ez da egit Frantziako bandera, uste dute ikurrinero jarriko zutela, horako zerbait uste jarri zutela, jakiteko zeintzu diren produktu horiek hor sartzen direnak. Beitu. Bueno, hemen, txistorra barruan, hartzen dugu, hemen, nik esate izu beti hermetiko egiten saiatzen naiz, hemen sartzen diot, eta gero, garrantzitsua da, bukaeran, ur pixka daukat hemen, eta gero itxasteko, ur pixkat emango du hemen, eta landu un pixkat, eta horrela, ingo dizkigu honi, honan, 3 masa. Horrekin izer ditzen badago hortik atarako da? Baina barruraino ez dioteiten. Ez dioteiten barruraino, eta laire ataratzen da. Horrela ingo ditut hauek. Sartu, gero, usten duen normalean beste ordu erditxo bat altzatzen, eta gero esan dakoa, labera, 250 gradu, 15-20 minutu gutxi gora. Gorritzen ari dienean, atera. Tajan. Zerako txori hogia, daukagun txorien, txori. Txori txistorra. Txistorra hogia. Eta hemen daukazue, gure txistorra hogia, ikusi duzue zer egiten dan, eta nik uste dut denoi gustatzen zaigu laulako bat. Eta barruan betegarria, esan dakoa nik irugiarra eta gaztarena oso goxoa eratzen da. Eta prozedura berdin egiten dut. Batzuk egiten dute irugiarra aurrena ur berotan sartuta aterolako kendu koipe pixka bat, baina nik uste dut hemen ikusten da, hau koipe hau behar dala, hemen nahi eta nahi eskoa da, koipe hau ona da, osasuntxua da. Txistorogi laita, nietako, txin-txin. Hale ba. Ez, laita, neko laita da. Betxun. Nera besaruan jaten nagoena, baina hobiagoa. Oso goxua. Zuen zenio oso zatia handira sartu eta goan nahi gabe. Lagunok, eskerrik asko. Bihar arte. Agur. Agur. Agur.